Larunbatean ekainak 15 Iruñeko 11. udal batza osatuko da. Alkatea ere hautatuko den bilkuran. Txistularien alardeak 60 urteko beteko ditu uztailaren 9 eta gogoeta, musika eta umore uztartzen dituen ikuskizuna emango du hori ospatzeko. Abiadura handiko trenaren aurkako ikurrak zintzirikatzeagatik isundu dute mugimenduko kide bat. Eskolae landu zuten 10 profesional epailaren aurretik igaro dira gaur. Elizalde kontseilariak La Fábrica Vieja bizitatu du San Adriango konserbaren museoa. Instalazio herriaren industria iragana ezagutarazteko bultzatu da. 2018-2019 ikasturtean egin duten berri emaile lanagatik sarituak izan dira 77 gazte. Ekitaldia Gaztediaren etxean egin da. Txankletas gazteentzako udal ekimena itzuliko da. Udaran 1250 saioen artean aukera dezakete iruindar gazteak, piraguismoa, urpekaritza, abentura edo zine emanaldiak. Gaurko eguneko titular nagusiak errepasatuko ditugu orain. Larunbatean, ekainak 15, Iruñeko 11. udal batza osatuko da. Alkatea ere hautatuko den bilkuran. Larunbatean arratsaldeko 6 Iruñeko 11. udal batza osatzeko osoko bilkura egingo da. Ekitaldi horretan ere alkatea hautatuko da eta ura kargoaz jabetuko. Aurre ikusitakoaren arabera, ekitaldiak 30 minutu inguru iraungo du. Udaletxean 27 zinegotzik ezik agintariak eta gonbidatuak 3 zinegotzi bakoitzeko egongo dira. Udal batza aretoan eta harrera aretoan banaturik. 2 aretoak lehen solairuan daude eta bertatik jarraitu ahal izango dute ekitaldia. Telebista pantalla batean. Saioaren nondik norakoen berri emateko akreditazioa duten komunikabidek prensa aretoan 2. solairuan jarraitu ahal izango dute ekitaldiaren bilakaera. Neurri handiko monitore batez eta soinu zein bideo banatzailez horniturik egongo baita. Horrez gain interesa duten personek zuzenean ikusi ahal izango dute saioa interneten, webikoitza pamplona.es udal webgunearen bidez. Ekitaldiaren ondotik saioaren bideo webgunean gordeta geratuko da. Udal batza eratzeko ekitaldi formala desfile batez hasiko da, udaletxearen barrualdean. Hala egiten da, batasunaren pribilegioaren garaiko 1423ko tradizio bati jarraikiz. Zeina joan den mendeko 80ko hamarkadan berreskuratu baitzen. Gaur egun kargoaz jabetzeari buruzko kontuak desfilea barne, Iruñeko udalaren protokolo zeremonial ohore eta sariei buruzko erreglamentuaren 7. artikuluan daude jasota. Hasieran udal batza berria harrera aretoan biltzen da udaletxeko lehen solairuan eta gela horretatik abiatzen da desfilea. Udal batza aretorainoko korridorean barna, binakako hilaran 3 mazolari burun. Desfilatzeko urrenkera ordena alfabetikoarekin bat zedarritzen da eta hori horrela, Jose Abaurrea eta Carmen Alba izango dira lehenak. Amaieran izango dira adin mailako kideak zeinek eraketa bilkuraren burutza lanak egingo baituzte. Silvia Velázquez Manriquez zinegotzi nagusiena eta Xavier Sagardoi Ortega eratuko den udalbatzako kiderik gazteena. Korridorea timbalari eta klarinete jotzailez lagunduta eta galaz jantzitako udaltzainen aurrean zeharkatu ondotik, zinegotziak udal batza aretora sartuko dira eta bertan izango dituzte zain zutik saiora etorritako ikusleak. Behin aretoan ordezkaturik dauden alderdi politiko guztietako zerrendaburuak elkarren ondoan eseriko dira, bilkura zuzentzen ari direnen eskuinean. Lortutako boto kopuraren arabera ordenaturik. Boto gehien lortu dituenetik, gutxien lortu dituenera. Kanporago dagoen aulkitik hasita erdialdera. Gainerako zinegotziak aretoko ohorezko aulkietan jarriko dira, urrenkera alfabetikoan, sarrera atearen ezkerraldetik hasita, erloju orratzen noranzkoan aulki lerroaren amaiera arte.
Behin zinegotziak aulkietan eserita eta guztiak bertan daudela egiaztatuta zera izango da saioaren lehen egiteko. Idazkariak hautetxien egiaztatu genitiko adostasuna deklaratu beharko du. Orduan Silvia Velázquez Manrikek bilkuraren buru denez gero, zinegotziei eskatuko die zutik jar daitezen deitzen zaienean, konstituzioari men egingo diotelako zina edo promesa egiteko aulkitik bertatik. Dei bakarra egingo da alfabetoaren ordenarekin bat eta formula apirilaren 5 1979ko errege dekretuan aurreikusitekoari lotutakoa zaio. Horren ondotik 27 zinegotziak beren karguz jabeturik egongo dira eta hori horrela, Velázquezek Iruñako udala ofizialki eratu dela deklaratu du. Iruñako 11. udalbatza izango da. Behin udalbatza eratuta zinegotziek beren lehen saioa izango dute, helburu bakarra bere artean eta bozketa bakarrean alkatea hautatzea delarik. Idazkariak bertaratuei zera gogoraziko die. Hauteskunde araubide orokorrari buruzko lege organikoarekin bat hautagaiak hauteskundetan udalerako ordezkaritza lortu duten zerrendaburuak izango dira hots. Enrique Maia, Joseba Asiron, Maite Esporrin eta Itziar Gomez. Navarra Suma, Bildu, PSN eta Geroa Bai taldekoak urren ezurren. Bozketa prozedurak ezartzen duenarekin bat, bozketan gehiengo osoa lortzen duena hots aldeko 14 boto izango da hautatua. Gehiengo hori lortzen ez bada, berez izendatuko da maiatzeko hauteskundetan boto gehien bildu zituen zerrendako burua. Zinegotziek eskuragai izango dituzte boto paperak, botoa idatzita emateko eta adin maiko zinegotziek Velázquez eta Sagardoi areto erdian kokatutako hautetsontzian jaso eta aulki bakoitzeraino hurbilduko dute botoa jasotzeko. Bozketa ere alfabeto urrenkeraran egingo da, mahaiburutzaren ezkerrean eta urrenean dagoen lekutik hasita erloju orratzen noranzkoan. Zinegotzi hoien 25 botoen ondoren, mahaiburutzako zinegotziek bozkatuko dute. Sagardoiek lehenik eta gero, Velázquezek, orduantxe irekiko da hautetxontzia eta emaitzak irakurriko. Botoak zenbatutakoan gehiengo osoa badago, hautatuari kargua onar dezan eskatuko zaio. Gehiengorik ezean, galdera hauteskundetan boto gehien bildu dituen zerrendako buruari zuzenduko zaio. Behin datozen 4 urtetan alkatea izango denak udalbatzaren aurrean kargoa onartuta udal erregidoreak zina edo promesa egingo du. Horrezkero, kargoaren jabetza gauzatutzat emango da. Zinegotzi nagusienak ordura arte saioan buru izan denak alkateari aginte makila lepokoa eta insignia emango dizkio. Txistularien alardeak 60 urte beteko ditu uztailaren 9an eta gogoeta, musika eta umorea uztartzen dituen ikuskizuna emango du hori ospatzeko San Jose plazatxoan. 3. alarde txikia ekainaren 21 izango da Udaletxe plazan, Nafarroako musika eskola desberdinetako dozenaka txistuladri gazte bildurik. Atzokoaren isladak etorkizuneko indarra izenburuko ikuskizuna ospatuko da datorren San Ferminetan txistularien alardearen 60. urteurrena. Uztailaren 9 izango da astearterekin ordu batetan hasita eta zenbait urtetik ona ohikoa denez txistuaren doinuak antzerki emanaldi eta omenaldiekin uztartuko dira. Urteurrenarekin bat eginez, umorez heldu nahi zaio txistulare izatiaren eta nork bere buruaz barre egiteko gaitasunaren gaineko gogoetari. Maitena Muruzabal kultura eta hezkuntzako zuzendariak, Aitor Urkizabi alardetako zuzendariak, Alfonso Iturria alarde txikiaren koordinatzaileak, Urtzi Iraizoz, konpositore irakasle eta alardetako koordinatzaileak eta Patxi Rodríguez, Iruñako txistularien elkarteko lehendakariak ikuskizunaren hildo nagusiak aurkeztu dituzte eta azaldu errepertorioa San Ferminetako alardearen 6 hamarkadako historiaren isla izango dela. Joakin Iruretagoiena eta Luis Urteaga konpositoren lan klasikoak entzun ahal izango dira, besteak beste. Baita lan eta moldaketa berriak ere, Carlos Sánchez Ekizak, Eneko Azparrenek, Urtzi Iraizozek, Fermin Goñik, Jokin Zabaltzak, Phil Kunigamek edo Xavier Aburruzagak eginak. Testu ingurua 2060 urtea da, duela 60 urte ospatutako alardea mugarria izan zen. Txistoa instrumentua ezaguna da mundu zabalean eta hori Fermin protagonistak 2019ko alarde hartan izandako portaerari zor zaio.
Azokoaren isladak etorkizuneko indarra ikuskizunaren bidez ezagutzera emango da egun hartan Sanferminetako alardean gertatutakoa. Aitor Urkizak musika zuzendariaren lanetan eta Andres Lopetegik estena zuzendari eta gidoiaren egileak atzera begirako egin nahi dute, eta alardean eta txistuan egindako bideari erreparatu etorkizunan gogoan. Efemeridia ospatzeko modu berexia da, instrumentuak izan ohi duen seriotasunetik eta ekitaldi izaeratik urruntzen dena, umorearen zein txistulari izatearen gogoetaren aldeko apustu eginez. Euskal Herriko Txistureri Elkartearen Nafarroko taldeak antolatu du ekitaldia eta horren bidez, urteurrenarekin bat eginez omenaldia egin nahi die, haiek bereziki gogora ekarriz, txistuaren arloan eta Sanferminetako alardean oso garrantzitsuak diren 3 personari. Jesus Raúl Labin, Pepe Elizalde eta Jose Luis Ansorena. Alardea iragartzen duen aurtengo karteleko irudia Mari Jose Llorentek egina, 60 urte hoiei dago eskainia eta hori ere aditzera ematen da ikuskizunaren izenburuarekin batera agertzen diren hitzetan, 3 zulotan 320. Txistularien alardea 1949 geroztik egiten da Sanferminetan eta horrek programako ekitaldirik zaharrenetako bat bihurtu da. Agiriekin bat txistuak 14. mendetik entzun da Sanferminetan eta gaur egun ekitaldi askotan egoten da. Bestea beste, biribilketan, txistu eta gaita dantzaldietan eta erraldoi eta buru handiekin. Duela urte batzuetatik hona, txistularien alardeak apustu egin du forma sortzaile berrien alde egiteko. Txistuak elementu nagusia izaten segitzen duen ikuskizunen bidez, baina lan hildo berriekin. Txistuaren irudi modernoa eta malgo erabilita eta antzespenekin kombinatuta. AHT-ren aurkako ikurrak zintzilikatzeagatik izundu dute mugitu mugimenduko kide bat. Jartzazu jarriezu kanpainaren baitan mugitu mugimenduak Nafarroko hainbat tokitan abiadura handiko trenaren aurkako bandera ezarri zuen. Kanpainari bukaera emateko otsailaren 15ean Nafarroko abiadura handiko trenaren instituzio eragiletan, hau da, gobernu delegaritzan, zein diputazioan bandera bana ezarri zuen, 2 instituzio hoien erantzunkizuna salatzeko. Pasaden astean ekintza horretan parte hartu zuten 3 ekintzaileetatik batek 50.000 euroko isuna jaso zuen Mozala legea ezarrita. Mozala legea aplikatzen denetik 2015ko uztailatik Eusko Alderdi Erkidegoan 14.000 isun ezarri dira. Bat kakotx 2 milioi euroko zigorra jasoz. Nafarroko datuak ez dira kaleratu. Espainiako estatuan garai berean 270 milioi euroko isun metaketa pairatu da. Eskolae landu zuten 10 profesional epaileren aurretik pasako dira gaur. Txalo artean sartu dira epaitegiera eskolae programako sortzaile eta hezitzaileak 100 lagun elkartu dira. Auzitegiaren atarian, CGT, ELA, SK, LAB, Steilas eta UGT sindikatuek deituta. 2017-2020 hezikidetza plana idatzi zuten 5 aditu eta beste 5 tutore deklaratzera deitu dituzte, Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusian. Eskolae landu duten profesionalei babesa adierazteko 100 lagun elkartu dira atarian. EH Bildu, Ahal Dugu, PSN, Ezkerra eta Geroa Baiko ordezkariak ere hurbildu dira auzitegi atarira. Txalo artean sartu dira epaitegira. Elizalde kontseilariak La Fábrica Vieja bisitatu du San Adriango Kontserbaren museoa. Instalazioa herriaren industriaragana ezagutarazteko bultzatu da. Isabel Elizalde jarduneko landa garapen ingurumen eta toki administrazio kontseilariak La Fábrica Vieja bisitatu du ostegun honetan San Adriango Kontserbaren museoa. Konserba El Navarriko enpresak bultzatu du, konserbaren sektorearekin loturiko herriaren industria iragana ezagutarazteko. Isabel Elizalderekin batera Ignacio Gil, landa garapen, nekazaritza eta abeltzaintza zuzendari nagusia eta Juan Manuel Intxaurrandieta Intiako gerentea joan dira bisitara. Bisitan zehar Patxi Pastor, Belen Mentzia eta Letizia Etxarri enpresaren ordezkariek gune horretako instalazioetatik gidatu dituzte. Bertan, baliabide teknologikoak ikusentzunezkoak eta erakusketa elementuak konbinatzen dira. Nafarroko herribera garaiko udalerri horretako landare konserben munduaren kontakizuna eraikitzeko. 2018-2019 ikasturtean egin duten berria mailei lanagatik sarituak izan dira 77 gazte. Ekitaldia Gaztediaren etxean egin da.
Gaztediaren etxeak ostegun goizean 77 gaztei eman zizkien bekak eta eskertze aitortza ikasturtean zehar beren zentroetatik egin duten berri emaile lanagatik. Ekitaldian egonda Ester Kremaez udal ordezkaria. Berri emaile bakotxak 300 euroko laguntza ekonomikoa jaso du. 1996-1998 ikasturteaz geroztik Iruñan funtzionatzen duen programa da. 14 urtetik gorako gazteak paper garrantzitsua betetzen dute, baina ikastetxeak edo zentro kolaboratzaileak ere paper garrantzitsua osatzen dute. Berri emailak zabaltzen dute hainbat informazio bekak aktibitateen inguruan. De primera mano edo gertutik programari esker berri emailak dira edozer aktibitateetan lehenak frogatzen eta ondoren jasotako esperientzin berri helarazten diete bertze gazteei. Txankletas gazteentzako udalekimena itzuliko da. Udaran 1250 saioen artean aukera dezakete iruindar gazteek, piraguismoa, urpekaritza, abentura eta zinemanaldia besteak beste. Iruñeko udalak 3. urtez Txankletas edizio berri bat antolatu du. Uda sasoian 14 eta 30 urte tarteko gazten denbora librera bideratuta daude. Kirola, kultura eta aisialdi proposamen ezberdinen artean aukeratu dezakete gazteak. Irailaren 15 bitarte abentura saioak, urpekaritza, saltin, piragua, zine saioak eskainiko dira. Parte hartzeko aldez aurretik izena eman behar da. Gaztediaren etxean, gaurtik ekainaren 28 arte. Iruindarrek solik apuntatu daitezke. Libre geratzen diren plazak banatuko dira Iruñean erroldatuta ez daudenei uztailaren 16tik aurrera. Txankletas programaren barne egunero plan bat debaldezko 25 aktibitateekin. Aktibitatean Gaztediaren etxean gauzatuko dira, baina aurten lehendabiziko aldiz hurbilduko dira auzoetako zentro aman komunetara. Udako eskaintzaren berri eman du Ester Kremaez udal ordezkariak, Ruth Losada gazte teknikaria, Ana Parodi Gaztediaren etxeko zuzendaria eta Ana Apeztegia Golen zinemako programazio arduradunak. Gaztei aisialdi alternatibo eskaintzea ongi pasaraztea aktibitate ezberdinetan murgildaraztea da. Esperientzi berriak eskainiz gazteek frogatu dezakete eta ahaztu gabe harreman berriak egitearen garrantzia aktibitate hauen inguruan. Aktibitate gehienak adin guztiei zabalik daude, soilik invasion zombi, arresietan izango da eta 12 eta 17 urte bitarteko gazteentzako da. Gaur goibel behe-laino ugari zeruan, noiz behinka euri egin dezake, ipar haizea ibiliko da, temperatura maksimoetan aldaketa handirik ez. Larun batean zerua lainotxo egongo da, behe-lainoekin baliteke xirimiri egitea, arratsaldean ostartea gailenduz joango zaizkie lainoei. Goizean goiz mendebaldeko haizea ibiliko da, gero ipar aldera aldatuko da. Temperaturan aldaketa handirik ez. Igandean giro eguzkitsua eta temperatura maksimoak gorago. Goizean goiz behe-lainoak sortuko dira, baina berehala xurgatuko ditu eguzkiak eta zerua garbi geratuko da. Arratsaldean eta gauean erdi mailako laino eta goi lainoak ugaritzen joango dira. Goizean norabide aldakorreko haize ahul ibiliko da eta arratsaldean ipar-ekialdera aldatuko da. Temperatura maksimoak 25-27 gradu inguruan igoko dira. Larunbatean ekainak 15 Iruñeko 11. udal batza osatuko da. Alkatea ere hautatuko den bilkuran. Txistularien alardeak 60 urteko beteko ditu uztailaren 9 eta gogoeta, musika eta umore uztartzen dituen ikuskizuna emango du hori ospatzeko. Abiadura handiko trenaren aurkako ikurrak zintzirikatzeagatik isundu dute mugitu mugimenduko kide bat. Eskolae landu zuten 10 profesional epailaren aurretik igaro dira gaur. Elizalde kontseilariak La Fábrica Vieja bizitatu du San Adriango Kontserbaren museoa. Instalazio herriaren industria iragana ezagutarazteko bultzatu da.
2018-2019 ikasturtean egin duten berri emaile lanagatik sarituak izan dira 77 gazte. Ekitaldia Gaztediaren etxean eginda. Txankletas gazteentzako udal ekimena itzuliko da. Udaran 1250 saioen artean aukera dezakete iruindar gazteak, piraguismoa, urpekaritza, abentura edo zine emanaldiak.